Euskaltzaindiak euskararen erakunde publikoaren laguntzarekin Jan Elizalde zerbitzariren hitz-lauzko antologia gotor bat argitaratu du. Jan Elizalderen liburuaren egitura batez ere neurri batean maila kronologikoan eratua dago. Lehen idatziak lehen gerrari buruzkoak dira eta hortik aurrera beste prosazko alor batzuetako idazlanak ere baditu liburuak. Jan Elizalde zerbitzari idazle lapurtarra izan zen, eta behar bada euskeraz daukagun estilistarik handienetariko bat. Ezaguna izan arren iparraldean, nik uste liburu honek ezagutza handituko duela, hainbat testu desezagun edo gutxi ezagututakoak liburu bakar batean biltzen direlako. Antologia honetan, genero bateko testuak bakarrik bildu ditugu, eta genero hori prosa da. Prosazko lanetatik aparte, bersoak ere idatzi zituen, antzerkia ere idatzi zuen, eta biltzailea ere izan zen. Esaera zaharren eta igarkizunen biltzailea batez ere. Jan Elizalderen testu gutxi ezagutu bi dira Lehen Gerra Mundialean frontetik, bera kamilleroa eri hartatzailea zela egindako kronikak. Lehen Gerra Mundialeko kronikak bi alderdi erakusten dituzte, nire ustez. Batetik zerbitzararen luma ederra eta bestetik gerra guztiek izan ohi duten krudeltasun eta bortizkeria eta izugarrikeria handia. Jan Elizalderen euskera lapurtera da, batez ere ahozko lapurteran oinarritua, 20. mende hasierako lapurtera da, eta ez du esan dezagun Axularren lapurterarekin antzekotasun handirik. Lapurtera ahozkoa, bizia eta modernoa da. Jan Elizalde izan da, behar bada euskeraz, pelota kronika gehien idatzi dituena. Elizalderen pelota kronikak ez dute, nire ustez, beste kronika batzuen mailarik, baina bada iparraldeko pelotarien testigantza bizi eta on bat. Bi gauza azpimarratuko nituzke. Bata da estilista handi baten luma, eta bestea da ahozkotasunaren indarra. Esapideak, esamoldeak, batez ere lapurdikoak sartzen dituelako. Liburu hau, nik uste dut era guztietako irakurleei zuzendua dagoela. Bai euskararen ederragatik eta bai batez ere idazteko lumaren zorroztasuna eta argitasuna batik. Elizalderen liburu hau eskuratzeko gogoa duenak, bi lekutan behintzat badu aukera Euskaltzaindiko webgunean eta edozein liburu dendatan.